Atutxa eta Odei izango dira, eta Larrañaga eta Ugaitz talde moduen ipini duguz, Binaka, eta lehenengo lana ikusiko duguna, 3 modalitate ikusiko duguz aizkoran, kolpeka, bizkorrera eta zutik. Eta gero nahasian arituko dira, barriro beste 6 bormosten. Binaka aukeratu dugu zehorko erakustaldio egiteko eta Aitzola Atutxa eta enbor gainera igonda dena Odei Espeleta. Bakoitzak alderdi bat moztuko dau eta kolpea kontatzea baina ez dugu. Ane Gutierrez, Bizkaiko Federazioko kidea izango dugu gaur epaile lanetan, eta berak lagunduko duzku erlojoarekin, harri jasotzen, eta danera epaile lanetan. Bueno, ikusten dozuenez, kolpeka hasi jakuz, Bizkaian federatuta dagoen Mendaro arra izatez Gipuzkoarra, baina Bizkaian federatuta dago gure Odei, eta bere dugu gaur egun Bizkaiko aizkolari txapelduna. Odeik alderdi bata moztuko dau, eta aizolek beste alderdia harik eta enborra erdibitu arte. Han edoa kontatzen zenbat kolpe 21 batekin itxuri edenez geurte egin dau Odeik, eta bigarren alderdia Aitzola Atutxak. Dimostarra berau, eta Bizkaiko txapeldunekin bat eta hainbat urtetan 15 bat aldiz, Euskal Herriko bai beste 5 aldiz, Bizkaiak emundaren eskolarerik oparoena, eta gaurkoan Oderei laguntzen, bion artean ea zenbat kolpetan mozten daben enbor hori. Erdibitu dugu bai, 52, hori da ondo konpontzea, 21 bat alderdi batean, beste 21 bat bestean. 52 kolpe behar izan dabez, enbor hori erdibitzeko. Orain, Larrañaga eta Ugaitz Mugersa izango duguz, eta lan bardina, enborra erdibitzea, batak alderdi bata besteak bestea. Ugaitz, Mutrikuarra, Ugaitz Mugersa, enbor gainean, eta badauki erreferentzie. 52 beste bikoteak. Eurok saiatuko dira, gutxiagotan eginen. Horrentz ikusiko dugu. Gaur aizkolari handia dukago zuen plazan, zentoi honetan, Euskal Herriko txapelak, Bizkaiko txapelak, Gipuzkoako txapelak, Ugaitz jasota dago Gipuzkoako txapela, Larrañaga bai legoat aldiz, aizkolari handiak gabeiz gaur, Bermion, eta lehenengo ariketa ikusteko zuenez, kolpeka, 52, Aitzol eta Odeik. Denbora ez da kontutan hartzen, kolpeak bakarrik.
25. Ea orain Mikelek zenbat behar eta besan bigarren alderdi hori botatzeko. Berrogeta bi behar izan dabez Odei eta Itzolek. Eta berrogeta lau bi gehiago bakarrik, beraz lehiko ez du joan da lehia hau. Orain jarri jasotzen etorriko gara eta ondarrutarra dugun Inar Urruzuno izango dugu 125 kiloko 10 arruako Arri Baldarrarekin. Arri Baldarra, errekarria, ez da izaten forma itxura geometrikorik, eta 2 minutuko saioa egingo dago. Errez jaso behar, normalian eta askotan ikusten dugu zonako harriak gerrian itzuli eta kolpeka jasotzen, baina bedonek behian hartu, gerrian giratu eta gora. Eta beti esaten duguna, hain errez ikusten ditugunia kirolariak emoten dago egiten da bizan kirola oso erreza dela egitea, edo ez da lain neketsua, baina makinatxo bat entrenamentu, indarra eta teknika. Inar Urruzuno, Bizkaiko txapeldu nahi bat aldiz, Euskal Herriko bai bibider, ondarrutarra kostako hau berrion dara moduen, horiok eta horiok. Ameriketan izen da, Itzol da, Inar da, Larrainak eta honetan boizen izan datorri dira. Horentxe hilabete bat handik ibili ziren, badakizue 5 urtetik behin egiten den jaialdi erraldoi hortan. Eta gaur hemen Bermion. Horiok eta hori Inar. Atzeren luzerik hartu barik, barrido barriga. Oso ondo. Txapelketa baten dago, lagoten dago. Eta hori degora. Ahoa zabaldu arnaz hartuta. Hau gora, horiok eta Inar. Hori. Zaio bikaine, erakotzi euskune Inarrek, 10 jaso aldi lortu dauz, 10 arruako, 125 kiloko, Arri Baldarra horrekin. Orain, bagatoz, Lastora. Lastoa jasotzen ikusiko dugu Euskal Herriko txapeldune. Garbine, López de Ugalde izango da, gogora hasiko dugu 18 modalitate dagozela herri kiroletan, eta gaur hemen 5-6 bat kirol ikusiko dugu. 2 ikusi dugu, aizkola eta arrekasotzea. Lastora gatoz, eta Lastoan Garbine 30 kiloko sakuarekin 5 metrora. Goian txapa bat izango dago eta txapa hotxa entzuko dugu. Behia jo eta goia jo. Baleko izateko. Eta hanek zuzenduko duzku.
Garbineren lana. Jodau txilibitoa, gaur epaile dagoen Ane Gutierrezek eta entzun duzuen lez, txapa jodau, beraz, bigarrena bero bai. Bosgarrena dinozkoanek balekoa, eta 2 minutuko saioa guretzat laburra dana, kirolarientzat esfortzu handia. Garbine, munduko txapeldun sokatiran izandakoa, eta modalitate honetan Euskal Herriko txapelduna, Beraudo txapelduna, eta gaur hemen Bermion, bedorren indarra erakutsiz, Amar. Haupa Garbine. Garbine emakume indartsua dugu. Gero ikusiko dugu Jon, beste era batera jasotzen, baina Garbine batez inderraren poderioz errez jasotzen dau. 22. 23 bai, 24, denbora hortzen joango da baina, 25, 6 bai, txalo batzuk Garbinei, haupa Garbine, azken txampan, eta maitxula lortu da dut horien, marka darra, 29 bider jaso dau, emakumiek erabiltzen daben 30 kiloko eta 5 metroko neurri horretan. Bueno, arnazaltzen lagako dugu Garbine eta orain harri jasotzen barrero, Ane Atxutegi, askotan ikusten ez dan harri bat, eta emakume askok jasotzen ez daben harri bat. Izatez Munitibarko harria da, eta harri horrek 80 bat urte badekoz. Munitibarko baserri baten egoten da, 88 kilo, 7 arroako harri zilindro zaharra. Eta Ane Atxutegik, 2 minutuko saioa egingo dezku. Bizki bat konzentratu eta hasiera emon dutzu epaileak txiligitua jota. Eta zer errez nork esango leukesela, eta 8 kilo leukesela, oso ondo jaso da hau. Bigarrenaren bile. Erraz. Oso ondoan, Lehen esan dugu, lehen zain erraz ikusitakoan emoten dago ezin dela horrela izan, baina bai. 3 bai. Eta 2 minutuko saioa osatuko dago. Lau jaso ditxukun. Haupane, 5. 5. Sustabiztik. Datoz, gure harri jasotzen iten gude jasotzaileak. Sustabiz hemen Urdaibaiko 15-17 bat udalerrik osatzen daben taldea. Eta hor dabiz, arrezatotzen, eta euren buru binar Ursuno, entrenatzaile, eta Ane Atxutegi ikasle.
Haupane! Ondo! Gerrian eskatzen dau, hortxe eskatzen dau gehien harri honek. Gorane! Bai! Bueno, elkago zenen joku baten, txapelketa baten. Eta bueno, bermio nontzat emongo dutzago. Neiko, esaten dugun legez, denboratik kanpora joko balua, kale izaten da, ustel izaten da, baina gertuan egin da ben esfortzu gati bakarrik. Bederatzi bitzen bardindu dauz. Orain eskolariak, barriro eskolariak, eta orain honetan, hanek izango du biherlekua, krono hartu behar da belako, ea, kasu honetan, ze bikotek, enborra, bizkorrago moztu. Orain honetan, ugaitz eta Mikel hasiko dira. Han, enpresagoenean, txiluike joko dut, erduarrak hartuko dut denbora. Eta orain, bai, orain denbora izango da, kontutan hartuko duguna. Batak alderdi bat eta besteak bestea. Hauko gaiz! Ugaitzek amaitu du bere alderdia eta orainia, Mikel Elortzen da bendiak batera, etorti eta erdibitzea. Haupa Mikel! Amaitzen! Bai, amaitu da! Minutu bat eta 8 segundu. Minutu bat eta 8 segundu jun jaku ez, enbor hori mozten. Ea, odei. Eta itzolek, zenba denboratan mozten daben. Aitzol denbora gainean. Aitzol eta Mikel mutil garaiak, baina bizkortu egin behar. Aurkaria baino bizkorrago moztu nahi badabe. Orain odei! Opa odei! Minutu bat eta 8 segundutak gelditu da kronoa beste bikotearen zat. Amaitzen, amaitu dau. Bueno, orain honetan pixka bat aurre hartuta, 58 segunduten, beraz, 10 segundu aurretik, baina erakustaldi baten gagoz eta ez duke beste dago garrantzirik. Ingudearekin etorreko gara orain, aizkolariak gero ikusiko dugu hemen, bertan ikusten dugu zen enbor potolo honek mozten zutik, baina orain atzede pixka bat hartuko dabe, eta bagatoz. Leire olea eta ziara zabala ikusiko duguz. Minutu bat eta erdian, ingudea behi ejo eta goi ejo. Hori da
eurok egin beharko da bena. Leire Olea, Gernikarra Gau, minutu eta erdian aleginduko da, 10 kiloko ingudori jasotzen. Hasi da. Amar. Bai, hane dinosku bai ez, laro gehi, minutu eta ardi, beti izaten dugu legez, behire gagozenien, 70. Bueno, honek kirolarizok epaini impresionatzen nahi dabe, hane, laro gehi, hane dino laro gehi, beraz, laro gehi. Bueno, eta orain ikusten duzu goiko txapa jaitsi ingo dabe pixka bat, 30 zentimetrora egon behar dago makilatxo hori bere burutik, bestenan zenperrenak egingo lukez Leire o zerak ziarak aragoraino jasotzen, eta pixka bat antzera samar joateko burutik makila hori jartzen da. Ondo lotzea komeniko da bazpadan. Badazpadan be. Bueno, kasu honetan, erreferentzia horrengo, lanoikoa. Ziara Zabala, prest, epailea prest, nahi dozu honien. Azken txampan sartu da, txalo bat ziararen txatzen, alarmiko lortzen da ben. Haupa ziara. Bueno!
Saio politia ikusi duguna Ziararen abe. Bueno, neska txikitsu baina gogorra, 93 Ziarak. Oso ondo konpontzen da, ingunean, ezer kendu barik Ziara izena kendu dutxo ba, leire harri jasotzen bebitia jako, baina Ziarak lan benetan bepolike. Eta orain, beste txapeldun handi bat. Bermion, urtero ikusten dugun, kirolaria. Berau Gasteiztarra izatez, maestu bizi da jundaneko 20 urtien hori dinosku. Pentsatzen gazpatzatez. Bai, kirolariak berak errazoie. Hemen abandonatuta daukagu, baina hona gatoz. Beste txapeldun handi bat, dana txapeldunek. Jon Bizkaitarra berau, Jon Lapatzaran larroska inguen, baina elgean bizijaku. Eta beronek 7 metrora jarri dau, kirolarisek hor beste ekintzak egiten egiten, euro galdatu egin dabe, eta hasi da. Eta ikusiko dugu, 7 metrora jasotzen, 55 kiloko zakuen 7 metrotara. Gizonezko eta nola mesarrita dago eta lehen ikusi dugu Garbine eta ondo ezagutzen dugu Garbine indartzu eta benetan indartzua eta iaia indarraren buruz jasotzen dauz gora eta Jonek pixu bitxitxua gozelan daukan fizikarekin lagunduta eta konturatu dana ez dela jasotzea hankarekin goiti bentzien sokabe apartatu egiten da hau badazpadan kateatu ez dakion minutu eta herriko saioa gure txapeldun ondia hau Jon zelako elegante egiten da ben indarra eta teknika biak ondo uztartuta 14 dinutze Garbinek 15 garrena bebai hori 2 minutuko saioan Jon Lapatzaran hori Jon txapeldun ondia bedone dauka esarri eta markari 4 minututen 58 bider hogei bebai beste bat bebai Jon hori eta hogeita bat balekoak hogeita bat gero jarraituko dugu bedonekin azkenengo saioa bedonek egingo da belako jaialdi honetako azkenengo saioa lasto botatzen eta orduan kontatuko dugu bere ekintza potoloak. Txapeldunetik txapeldunetara. Gaur hemen kirolari maila handia daukagu eta prakatxuriz eta elastiko horiarekin ikusten duguna arabarra dugu berau Germán Pérez de Heredia ezagutzen duzue Berriora urtero totzen da eta ekitaldi latzak egin behar gaurkoan 50 metroko oparkatu, 50 kilo esku bakoitzean 100 kilo daroaz
marka latzak dekoz. Gaurkoa jaialdi guztia legez erakustaldia da. 28 metrokoa izaten da lehiako untza edo plaza. Epaileak hortik dinozte 26 bat metro inguruan izango da bezala. Baina ikusi daigun eta hemen Kerman, junda torri esku bakoitzean 50 kilo beukezela. Bueno, bedomena da hainbat rekordekoz 9 bider Euskal Herriko txapeldune. Erraz esaten da, 9 Euskal Herriko txapelak 9. Arabakoak esan bez, zenbat. 50 kilokoekin, eta ez dut nahi gaur egiten da benarekin alderatzea, ze gaurkoa ez da txapelketa, gaur Kermanek deukendana eskainiko deusku, baina ez da bardina txapelketa eta erakustaldi bat. Bedomena da errekorra 54 plazarekin. 54 untzarekin, bedomena da errekorra, horrentxe deukezan txingekin. Beste errekor bat, 75 kilo esku bakoitzean, hori da, 150 kilo txintxilikatuta gorputzean zehar, 10 plaza. Eta beste bat latza, 40 kilo esku bakoitzean hartuta, 73 plaza. Zeo zer esango da datu honek, eta gaur, barriro urtero legez, Kerman, Perez, Heredia ikusteko eta disfrutatzeko aukera daukagu Bermio. Eta beti gertatzen jakune da, nekatzen doi neinien, gorputze jugo da bera, baina eskuak ondo lotuta ondo itxatxika izango dauz txingen kirtenetara. Eta hemen dierdu, 10 egin dauz. Guk zelan etxera joteko presarik izteko gun, mentxe, templot. Haupa, Kerman! Esan dugu legez, aurreko urteetan hementxe frontoian egin izan da jaialdia. Iaz aurreko parkean izan gendun denbora laguntzalako, baina gaurkoa barriro frontoira. Eta marka latzak eginda dago hementxe be. Bagoaz, 13 uste dut. 13 be osatu dago. Eta txarra-txarra 14 lile, badakizue, harik eta txingamar lurrari ikutu arte. Hemen jarraituko dau gure txapeldun handiak. Gogoratu Bermioko udalak antolatzen da bela jaialdi hau, amaia hemen daukagu, kultura teknikari legez, pixka bat zaintzen aberria zelatoan, ia datorren urtean bekirolariak etortzeko modun dagozan ala ez, tongo egin ezkero ezin dira torri, Beraz, ikusten dugu dokien guztia eskaintzen dierduela, eta hor dierdu. Haupa, Kerman. Txaloak eta animoak debalde hori Bermioko udalak ez dut zer jorratzen. Eta nositeka gustagarria izaten da kirolariaren zar. Txalo zaparrada bat edo oiu batzuk entzutea.
Haupa Kerman, 20. Mile. 20. Mile. Gure Kerman. Eskuak zuritute dutez, magnesio pixka bat hartzen da belako. Magnesio pixka batekin hobeto itxasteko, hobeto heltzeko txingaren kirtenari. Eta hor jarraitzen dau, 21 bai. Marra zapaldu. Eta barriko beste marra baten bile. Hogeita hiru. Nekagarria benetan, baina ondo entrenatuta eta almen handiko mutila. 24. Zapaltzen da benean. Horiok eta hori Kerman. Berneo irekin. Gainera, hain da kirolari handia, txapelketetan ondorengoei aldeetik ateratzen dutzie. 26. joango da. Eta ondinoi, txingakoian. Hori hori zazoie, Kerman. Zazpi. Eutzi Kerman. Hogeita sortzi. Hogeita marbaietz. Numero zenbaki potoloa izango ditzateke, 30, 20 beneko potoloa da. Eta 30-rekoa bebai. 29 Kerman. Saio bikaine, erakutzen euskone Kermanek, urtero legez, urtero, jundaneko urte mordo baten hemen Bermion, eta benetan gustagarria bero ikustea. Kerman utziko dugu arna sartzen, eta harri jasotzera gatoz, eta kasu honetan, irakaslea eta ikaslea biak, bata bestearen aurka. Inarrek, biak izango da beharri kubikoa, inarrek 8 arrokoa, 1 kilo, eta ane atxutegik 5 arroakoa, 62 kilo erdikoa. Eurok, 2 minutuko saio egingo dabe, nor baino nor. Leire alde batean harri ginen, Jon bestean, eta nahi dozunien, hasi edago dutzien. Eta gerrian jeut egin barik, zuzenean gora. 2 eta 2. 3. Eta 3. Lau eba inarrek.
lau bebai hanek. Inarrek atxeden txiki bat hartu, eusko hartu eta barrero sartu da, harrira bosna. Hau lehia polita. Nor baino nor, Inar eta Ane. Ane eta Inar. Zazpigarrena batera konde, batera jaso be. Ondo dakizi euron barri. Zortzina. Bederatzi eta bederatzi. Amar eta amar. Amaika eta amaika. Orio Inar. Orio Nane. Amaikana, bisek ire bazigure, edo gau. Amabi. Eta amabi. Amairu Inarrek. Amalau inoz die. Eta amalauanek. Amabost eta amalau. Jesus. Bat gehiago Inarrek momentuz. Denbora ez da gortu begiten. Hau da lehia polita. Txalo bero bat izontzak. Momentuz irakaslie. Arretxo bat gainetik, zailo polita ikusi duguna, esan dugun legez, sustabizko entrenatzailea dugu Inar, eta hainbat kirolari Gernikan entrenatzen ibiltzen direnak, Bermiotipe baten nahi badozu bertara joen, handeko zue, lekue eta entrenatzailee, Kriston girue harri jasotzaileen artien, beraz, ez dago aitzakiarik nahi doa benantzat. Barriro bebagatoz aizkolarien gana, eta orain honetan, enbor potoloa moztu beharko da bena. Prest! Hasi dira. Alderdi batean. Atzealdean, Ugaitz Mugerza Mutrikuarra. Eta kantxaren alde inguru honetan Imako Aitzol Atutxa. Euren bikotekidea zain. Euren sartzeko. Eta lehen arribaldarra ikusi badugu. Eta orain zutik mozten. Lehenago gure aintzinakoak basoan ibiltzen ziren lez, aizkorekin eta zerrarekin zuaitzak mozten. Hor dabiz, odei letik sartuta eta horreite sartu da Mikel Larrañaga. Pagoen borra da. Zutik irauten daben enbor horren gainean. Epelak emoten dierdue. Enborra pixka bat dior, samarra. Eta Ugaitz eta Aitzol. Aitzol eta Ugaitz momentu honetan mozten enborra. Aitzoleko deiri lagako deutzu eguna batetik bestera. Barrualde hori egiteko eta Ugaitzek Mikeli sartu da. Odei. Haupa motelak. Lehenengo alderdia. Bado apurka-apurke.
Aupa Mikel, aupa Odei. Antzera Samar, bikote biak. Aitzol Prez, Ugaitz Beprez, une batetik bestera bai, sartu da Aitzol. Dakiguna da lehenengo alderdia moztu da bela, ikusi behar duguna da bigarren alderdi horrek lehenengoarekin bat egiten da ben eta ea ondo erdibitzen da. Honako enborra hundiak teknikoki asko eskatzen dabe, ondo joan behar da mozten, bestelan alderdi biak bat egitea kosta egiten da. Aupa Odei, aupa Mikel, apurka badoa gorra. Sartu dira Barredo Ugaitz eta Aitzol. Eta azkar sartu be, azkar mozten be bai. Txukun mozten gainera. Biak ala biak, bikote biak. Txukun mozten eta laster. Goiko parte hori laster jauziko da. Aupa Ugaitz, aupa Odei. Ai. Laster da. Bai, orain honetan. Mikelek eta Ugaitzek hartu da behorrea. Eta handi denbora gutxira Aitzolen eta Odeik be. Beste arnazalditxo bat lagako dutzegu hartzen. Gero Barredo beste saio bikain bat eskaini beharko dezuelako. Eta txingetara gatoz Barredo. Orain honetan emakumea berau. Hau ja Euskal Herriko muga Garmin Igles. Pasau beste kaldera eta munduko txapelduna zubertatutakoa Sokatiran, baina txingetan be lan bikainik egiten da bezan emakumea Getxostarra berau, Getxotik jatorku, eta 35 kiloko txingekin arituko da. Orain Zurtorri Barri, Inglaterratik, 35 kiloko txingak eskubanan, 70 kilo txintxilikatuko dauz une batetik bestera. Nerea Egurrola. Aupa Nerea.
esaten nebilen, oraintzu etorri barri Inglaterratik, Nottinghametik. Hain zuzen be, haintxe ospatu direlako, haintxe egin direlako munduko sokatira txapelketak. Brontzezko domina karri dabe kasu honetan Egurrolak eta taldeak oraingo honetan. Txapela lortute dauz, baina aurtengoan emakumeetan entzat. Brontzezkoak ere dabe gizonezkoak badakizue, aurten nahiko paroa izan dela Euskal Herriko parte hartzea Euskal Herria munduko txapelketa honetan, urrezkoa lortu da bezalako 3 bat txapel edo. Eta gaurkoan hemen, Nerea Egurrola. 540 kiloko taldean parte hartzen da bedonek. Eta sokatiran eta txingaruten txapeldun ondia. Bedone berrekorri badekoz, 25 kilo esku bakoitzean hartuta, oda 50 kilo ara eta ona, 86 untze. 86 untzeko marka dauka, 25 kiloko txingekin. 25 kilo esku bakoitzean. Gaurkoan, 35 kilo daukez txinga bakoitzak. Eta lego baten, Bilbon, 50 kiloko txingak hartuta, 100 kiloko pixua gorputzean hartuta, 8 untze eta erdi egitea lortu eban. Hementxe Nerea Egurrola urte askotan herri kiroletan, emakume zaildua, 8 egin eta 9. bile. 9 bebai, epaileak eskua jasotzen da benean, onzat emoten da eta aurrera. Badakizue, herri kiroletako ia kirol guztiak baserriko lanetatik eta tosela, eta naiz eta ia ez dugun ikusten gaur egunia Inuko herritan, lehenako pixkaba zartxoagoak garenok badakigu batez be emakumeak zelan ibiltzen ziren kalean marmitiak edo pitxerrak hartuta ez dezabaltzen, eta horren irudikapena egiten dugu txinkekin be, esku bakoitzean txingak hartu eta ara eta ona. Hori. Goizean behin animatzea lehen esan dugu lehez, gustora hartzen da kirolariak. Amalau bai. Eta ondine presko ikusten da, nahiz eta kalbari zue aldin erugu da ben. Amasei eta hasieran lez bierdu, hogeita 15 kilo esku bakoitzean. Ama 8. bile, eta 18 osatute.
zenbaki potolo baten bile, 20garrenaren bile. Errez da bil, baina ez da pape berreza. Hainbeste untza egitea. Aizkolariak, arri jasotzaileak, harinik eta bekusiko duguz, Ziara eta Leire, Nerea Arutz eta Onuz Gabriel bitartean, beste kirolariak danak prestatzen, nahasi bat egingo dugulako, arri jasotzaile, aizkolari eta korrikalari, azkeneko saioa trontzan izango da. 22 bebai, eta nahiko eginda gure Nereak, esan dugunez, Ogaintzu Inglaterratik etorrita, Nottinghametik egin zuzen den, brontzesko domina hori lortu eta Bermion Beprest. 22 untzarekin, agur esango dutzagu Nereari eta orain beste saio nahasi bat ikusiko dugu eta apurka bagoaz aurrera jaialdiarekin eta azkenera betxiko dugu Jon Lapatzaran. Taldean bikote oparkatu euren ideak harineketan 3 itzuli esan dabe emon beharko da bezala. 3 itzuliak emondakoen barredo arri jasotzailea golantxik 6 bider. 6 bider amaitzen da benien ekintza hori, talde bakoitzak laurek hartuko dabe parte, txandakatuta 8 epai trontzako enborrari emoten. Beraz, talde lana ikusiko dugu eta hasi eta laster konturatuko gara bakoitzan norekin doien eta esan dako modun 6 bider egin beharko dabe aipatutako lana arri jasotzen 5 bider enbor bat moztu eta 3 itzuli eta hori 6 bider eta maitzen da benien trontzara laurek txandan kirolariak prest, badagoz hane, gertu epaileak txilibitoa joko dugu eta 5 bider jaso behar dabe hasi die bine 3 eta 3 lau eta lau 5 eta hasi dire ekiputxek mosten 5 eta hasi dira bizkaitarrak mosten Aitzol eta Odeirekin Leire olea joango da Ogaitz eta Mikelekin Ziara Mikel eta Aitzol, bigarren alderdi horrekin. Olea Bizkaitarrekin, Ziara Gipuzkoarrekin. Hasi da Ziara eta 3 itzuli. Badator Leire be.
Leire olea korrika hemen ikusten dugu, lehengu Maiabin. Arri jasotze txapelketa ospetsu horretan, lehengo aldizkun eta bertan txapela lortu eban. Eta hemen dierdu, arri jasotzen, igude jasotzen, harineketan, ziarak amaitu dau. Behin amaitu dabe, beraz, bigarren ez hasi dira gauza berdina egiten. Hasi da Mikel Larrañaga. Eta laster Aitzol. Enborra pixka bat jotekoa da. Baina inork egurra mosten badaki honek ondo dakizien. Lehen esan duguna, Bizkaiko, Gipuzkoako, Euskal Herriko txapeldunak daukaguz hemen. Maila latza, Berminoko jaietan, udaletxeak antolatu eta Arkaitz izpizuak eta federazio honetik lagunduta. Herri kirolak, geure kirolak dira eta horregatik jarraitu behar dugu eurok zaintzen. Gipuzkoarrek Jertekin eta bigarren alderdiarekin hasi dira. Kontuz. Gero, handik aldetik, hemetik aldera torreko dira eta Aitzol eta Odei handik aldera joango dira, beste aldera joango dira, aldemeneko enborrak mostera. Hori egiten da beti bera eskora saioetan, aldanik eta berdintasunik handiena ikusteko. Korrikalariak prest. Amaitzen Odei. Eta bai, orain honetan aurre hartu dabe Aitzol eta Odei. Eta esan dugu, enborretan aldea egongo da, baina gero bigarren zatian aldatu beharra deukie aizkolariak eta parekatu egingo dira lanak. Leire eta Ziara eta Leire harineketan bigarren 15 aputiko dabe eta horrela 6 bider. Ane Atxutegi sartu da bere 3. 15an. 5 bider. Haupane! Hanek amaitzen da benunean. Aitzol hasi da. Ziarak amaitu du, beraz, Inarren txanda. Aizkolariak prest. Mikel hasi da, Inarrek amaitu da belako. Enborrik
Erantzuna izanagatik berau izango da gozoena. Baina lan guztire jo egin behar. Batak kanpo aldetik, besteak barru aldetik. Eta premia badago barriro be barrutik. Noizean behin amarregiak edo arapoak ateratzen dira, baina horrei behur ketekar jakuen. Ugaitz eta Itzol, une honetan epor gainean. Opa Itzol, opa Ugaitz. Odei sartu da orain kanpo aldetik. Mikel Bebai. Eskeleta mutilik gaztea, minioiko gota 6 urte baino ez. Bider Euskal Herriko txapela lortutako mutila. Eta gaur egungo Bizkaiko txapelduna. Aitzola dutxa. Lezio neiko gogor batetik atera eta barrero be. Gorantza datorren mutile. Lehen esan dugu Bider Euskal Herriko txapelduna izan eta gero lezio hori izan eta barrero da apurka badator. Enborra apurtu jako Mikeli baina ez da erdibitu, kontuz minik hartu barik badator barrero be Ziara. Baita Leire be. Honek harineketan egin nahi dau, Berbeo moako mutilko eskorrak, holan txikik ez da, txiki-txikitetik azitxe. Baina izango du nahi du denbora. Erdi lanetara gatoz, emakume biak, 3 itzuli osatzen da bezenean, erdi lanak eginda, beste horren besteko lana. Gaur maizu eta ikaslie bata bestearen kontra denbora guztian. Eta lehen esan dugu legez, aizkora bikoteak ideak aldatu dira lekuz. Lehen batzuk moztutakoak, orain besteak izango dira. Haupa mutilak. Amaitzen Ugaitz, barrio enborrorrek minik hartu barik minik gaitez amaitzak, eta bai, Ziara. Hau podei.
Eta itzuli bateko aldearekin. Trontzan ikusiko dugu hemen erpe jorrie. Ze hemendik ez dugu ikusten ondinoik besterik ez lako alderik. Sprint Agusti Leire. Ziarak amaitu dau, beraz, Inarra abiatu da. Bere bosgarren kintzera. Leire bebai, beraz, ane oraingoan. Haupa Inarre eta haupa ane. Inarrak amaitu dau, Mikel Asida. Olio que te gaitz. Olio sasoie. Haupa Itxol. Haupa Odei eta haupa Mikel orain honetan. Joteko enborrak, baina profesionala dira hauek, eta jeurt egiten behitzen Gipuzkoarrak aurretik. Bosgarren kintzan sartuta Izkoberriarren, apurka amaitzen. Haupa mutilak, Ugaitz amaitzen, bedorren bosgarren denborra baita amaitu da Ziara. Hasi da korrika, eta laster izango da Leirebe. Horretarako Odeik amaitu behar dugu, beren borra. Alde pixka bat hartzen doiez, amaitzen, bi itzulileko aldearekin kasu honetan, eta azken kintzean sartuko dira. Hau baina! Alde pixka bat hartzen badabe, gero trontzarako izango dabe beti be mesedegarri. Haupa, Inarrak amaitu da bere harri jasotzen lana, eta orain trontzarako prestatu beharko dau. Hanek be amaitu dau bere lana, hanek be arnasa pixka bat hartu eta trontzarako gertu.
Navarrak. Hau Baitzol. Mikel Arrañaga, Azpeitiarra. Goi mailako aizkolaria, gaur hemen Bermion. Ugaitzekin ikotzekide. Eta hogei espeleta eta Itzaula Itutxaren aurka. Alde horri eusten jarraitzen dabe. Eta aizkora saio amaitzen da benien, trontzala joango dira. Taldeko laukideak agituko direlako, 8 epai emoten. Pinuzkoa dugun trontzan borrari. Mikelek amaitu dau. Eta trontzarako gertu Mikel ben. Ugaitzek amaitu dau. Eta ziara harineketan amaitzen. Orain arteko lanak. Trontzan sartuko dira, laster itzulikiko aldearekin. Haupa neskak, haupa ziara, haupa leire. Hotxalu bilurri barik. Esku pepizka perotu. Eta hasi dira. Trontzan. Baita, leirek amaitu da benez. Bat eta bat. Bi. Euron artean aldatuko dira. 8 ebai emon arte. Ez da motozarra beharrik hemen. Azelako ritmuen. 3 eta 2. 3 eta 2. Ebai baten aldearekin. Haupa zian eta Ugaiz. Haupa Itzol eta Leire. Hori bai. Lau eta 3. Lau eta 3. Inar sartu da, Odeile bai. Lau eta 3. Bost eta 4. 3. Bost eta 3 dinuzte bainiek. Lasetxoa gobitzeko moduen beraz. Inar eta Mikel. Lau orain bai. Seigarrena bota dabe. 6 eta 4 momentuz. Eta amaitzen. Nahazian jarri dugu zan. Lanetan. Sei eta 5. Sei eta 5. Zazpi eta 5.
hemen txapelketa baliz beho dut dabiz Jorge Egurrien. Hori zazoien mutilak. Hori zazoien eskak. Bueno, beste bat erregalo moduten ez dakipa. Berotu diren inakabo. Bueno, hanerik galdetu bezutzo egingo, danak ipiniko duguz gaur hemen irabazle, 8 kirolariak, 4 aizkolariak, biharri jasotzen eta beste emakume biak arineketan, saio politia eskaini duzkuena, eta danen izenean agur esateko, hemen daukagu Jon Lapatzaran, honekin amaituko dugu, saio honekin, hau beste modalitate bat, lehen esan dugu lehen zein bat modalitate dago zela, hau da beste bat, lehen lasto jasotzen ikusi dugu senarra emazteak, orain honetan, Jon ikusiko dugu, lasto botatzen. Eusten. Bueno, makila, badakizue, 12 kiloko pardosaku hartu, sartu sardiarekin eta opa! Langaren gainetik pasatzea da helburua. Jon Lapatzaran, kirolari osoa, lasto jasotzen ikusi dugu zelako artista dan, eta orain honetan lasto botatzen, 4 metro. Baita hori be. Eta 3 aukera izango dauz, kale egiten da benean, beste aukera 2, eta 3 bider bota eta lortzen ez badau, orduntxe moten da amainutzat. Hartu arnaza pixka bat, Jon, eta 4:20an jarrita dago makila. Ordoa, Jon, gora, eta erraz, ondo. Txapeldun handia dela esateko, marka latza dauka mutil honek, behar bada markari potoloena bedonena izango da, Euskal Herriko 5 modalitate ezberdinetan lortu da bela txapela. Lastoa dekin, ingudearekin, trontzan bebai emaztearekin, sokatiran eta segan. Bueno, hau da, emozio pixkat emoteko. Esan dugun lez, 5 kirol, 5 modalitate ezberdinetan Euskal Herriko txapela etaratzeko, derrigor izan behar zerbait. Lau 40an, lehenengoan ustel, beste aukera 2. Pega txalo batzuk. Aupa, Jon! Ai! Jonek nahi eta egin daule lehenkoak ustel, bigarrenean txalo batzu jotzeko, eta pixka bat animatu daigu mutile merezi dut da, abixantzari hartzen da benien animatuko dugu, 4 eta 60. 4 eta 60an jarrita dago langa, eta lehenko saiakera. Orain bai. Aupa, Jon! Gorai! Bueno, beste alegin 2.
lastoarekin kirol edo modalitate bi ikusten gabiz gaur. Lasto jasotzen eta lastoa botatzen. Iparraldetik ekarritako kirolak. Han eginen ziren lehenago, hemen baino gehiago, eta hemen hegoaldean egiten dugu zorain. Bigarren saiakera, gora, gora, gora! Xeleberrea da kirola hau, gero eta nekatuago, gero eta indar gutxiago eta langa gero eta gorago. 4 metro eta 80 zentimetrotan. 4,80. 3 saiakera. Aupa-upaion! Aupa-ion! Eta bai! Lehenengoan bota behar. Txaloek, zela bindarra dukien, Bueno, oraintxe bai, hori gainetik pasatu edo ez pasatu, hemen izango dugu amaiera. Hiru alegin eta lehenengo alegina 5 metrotara kokatuta dagoen langa gainditu edo ez. Aupa Jon! Hori horreta, venga! Aupa! Esan dugu, gero eta maila, gero eta gorago, eta indarrak apurka-apurke xautzen. Baina, bueno, azken aleginean sartuko da. Jon beste saiakera bi. Jon, txapelduna! Hori. Danon artien barriro be. Aupa Jon! Aupa Jon! Eta oraintxe bai. Azkenengo jaurtialdia izango dau. Eta txalo bero batekin agurtuko dugu. Zein bota ez. Aleginak egingo dauz, 5 metrora kokatuta dagoen langa hori gainditzen. Hartu arnaz apiskat. Hori hoketan. Eta azkena izango dau. Aupa Jon! Txalo bero bat Joni. Eta Jonek emundeltzo amaiera gaurko Bermioko jaialdi politoni. 12 kirolari izan duguz eta 12 kirolarien izenien eskerrik asko danoi. Eta zeuek nahi dozuen arte, ondo pasau Bermioko jaixek eta ondo bizi. Beste bat arte.